Bideo honetan ikasleen faltak nola sartu, nola kendu, nola aldatu ikusiko dugu. Vale? Horretarako, irakaslearen kuadernoa, bertaratzen kontrola, bertaratzeak eta falta. Hor sartu, eta ikusten duzen bezala, abuztuan gaudenez, ez dago klaserik, ez dago jauz, joanen naiz kainaren 5. Vale. Hemen, eguna bilatzeko modua hemendikan izan daiteke edo baita ere hemendik. Vale? Ikusten alda hilabeteka, ikusten alda asteka eta ikusten alda egunaka. Hemen ez badugu selekzionatzen guk klasea dugun saiorik horrela agertuko zaigu. Vale? Baina nahi baldin badugu selekzionatu gure klasetako bat, selekzionatzen dugu eta agertuko zaigu hau. Vale, hemen aukerak dire. Simpleena hemen bertan huts egitea edo atzerapena sartzea. Vale? Kasu honetan, ikusten dituzu hemen berdez dagon honek erran nahi du asistentzia bertaratzea dula, behin klikatu ezkero jartzen dago horriz horrek erran nahi du falta duela, eta 2 aldiz klikatu ezkero atzerapena. Bai? Edozein gauza aldatzen dugula, hemen agertzen zaigu gorde edo ezeztatu. Ez badugu gordetzen, hurrengo batean sartu eta berdez agertuko da. Vale? Kasu honetan, gorde eginen dut. Vale? Orduan, hau da modurik simplena eta informazio gutiena duena. Baino, demagun, badugula ikasle bat, saio desente faltatu dena, eta masiboki sartu nahi dizkiona. Vale? Dizkiotena. Karo, kasu horretan, hemen sartuko gineke bere izenean, eta agertuko zaigu horrela. Nere kasuan, tutorena izenez, eta ez dut ematen bertze gelan batean, agertzen zaizkit denak berdez, fondo berde honekin. Vale? Baina tutore ez diren irakasleentzat, agertuko dire fondo berde honekin bakarrik bere klaseak. Vale? Hori da diferentzia bat. Eta bigarren diferentzia da, tutoreak justifikazioa sartzen alduela eta irakasle batek ez. Baina bertze guztia berdin funtzionatzen. Vale? Orduan, guazen demagun, hemen, saio honetan, saio honetan, saio honetan, eta saio honetan sartu behar dio dela atzerapena. Vale, atzerapena eta gainera oharra. Vale, jarriko genuke hemen adibidez, nik zer dakit, komunetik berandu etorri dela, vale? Eta kasu horretan onartu, eta ikusten duzue, ja, kolore naranja batekin agertzen dela, eta i honek erran nahi du ohar bat badagola hor. Gauza berbera, nik hemen ez badiot gorde oneri ematen, ez da gordeko. Vale? Kasu honetan, gorde egin. Vale? Orain demagun, ikasle hau ez dela etorri, adibidez hemen ekainaren 10ean eta 11ean. Selekzionatzen alditut banan-banan, baina badago aukera ere egun guztia selekzionatzeko eta arrastratu ezkero 10 eta 11. Vale? Kasu honetan, sartuko diot falta eta justifikazioa. Hemen, saio hauetan, 2 irakasle daudenez galdetzen dit, ea nork jarri nahi dion. Kasu honetan, nik jarriko dit. Vale? Hurrengoa, eta hemen, jartzen aldugu arrazoirik gabe, gaixotasuna, bisita medikoa, vale? Eta nahi dugun oharra ere idazten aldugu. Vale? Iaztagiri aurkezten baldin badu, klikatzen dugu, edo ez, vale? Eta behin ja, onartu dugunean, ikusiko dugu nola jartzen den gorriz. Vale? Oharra sartu ezkero, agertuko da informazio hori, eta gainera, honek erran nahi du, justifikantea edo kasu honetan arrazoia ere agertzen dira. Vale? Orduan gauza berbera, nik ez badut gordetzen, ez da gordeko. Vale? Non bertzaio beti, gorde horrek. Vale? Guain
goazen pentsatzera, azkenean, bira, 11an etorri zen. Bueno, aplikatzen dut 11, eta hemen jartzen diote asistentzia, bertaratzea, eta galdetuko dit. Justifikazioa eta oharra ere ezabatu nahi dituzu? Pues bai. Eta berriz ere, bueltatuko da asistentzia. Vale? Kasu horretan ere, oroitu. Gorde egin behar dugu, bertzela ez digu gordeko eta agertuko da faltaraz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.